Otamendi, Azpeitia eta bere azken poemari buruko poema errezitatzera, irakurtzera, berekin konpartitzera, kapital publikoa, eratzen da, torri bazarete hori dizut badakazuela horren berri. Eta, gaurkoa izango da azken hemen poetak maiatzean zikloko azken emanaldia gaurkoa, aurreko azte azkenetan izan ditugu Itu banda, droka kolektiboa eta bidertzean, eta Itziar eta Javi, Itziar Rekalde eta Javi Fernández izan genituen lehenko gurean, ez? Oiaren Euskaren Etxea, bigarren urtea da poeta maiatzean, Poetasen Maio programa osoarekin elkarlanean horako ekitaldiak antolatzen dituela, eta laster ez, larun batean uste dut amaitzen dela ziklo osoa, euskaraz eta erdaraz egiten den zikloa, iaztik euskarazkoak Oiaren Euskaren Etxean egiten dira, ez guztiak, batzuk, eta gu pozik, badaukoa Jose Luis egitzagatik gurekin, eta zui izkarrak eman interesan zaitelako, eta beraritza horretik, bihalizukune aurkezpen testutxoan, gauza polita izaten zituen, irakurriko ditu. Galtzerik nahiko ez nituzkeenak, zalatzeko modukoak iruditzen zaizkidanak, babestu beharreko jotzen ditudan gauzak dira poema hauek muinak. Kapital publikoa zaindu beharreko mundu egingarrien aukera da. Poema horrek irakurriko dizkigu. Jose Luis. Garek azaltzen dut. Arratsaldeon ez dakit oso goitik eta nahiko ikusten dut baina ni haindutako adetzera gator. Nahiko ontamintzat. Tira, hoxe, arratsaldeon eskerrik asko bai Bizarrela poeta maiatzea, ekimena eta Oiaren Euskaren Etxearen elkarlanea bi esker zuen aurrean kapital publikoa azken bikola, baina eskaldikoa, dagoeneko, duela urtetan jende aurrera atera nuen liburuaren, nik uste azken emanaldia izango dudala hau, asmo jakanez behin. Guztira, ez dakit zortzi poema edo ordu eta ezpitik izan nahiko nuke zuekin irakurtzen ari eta gerora artean ere ikusiko bazen dute jakitzazet. Hemen zera, kanpaldo notatik eta urruntasun notatik zuentzat ere dubakia handitsua izango ala, zegoela asko galdera egiteko eta baina lehituko gara nahi bezuten izateko, gauzari guztero itzegin nahi doazen. Eta beste konturik gabe hasi egingo gara. Eta, hasteko memoriarekin hasiko naiz. Edo zein lekutan, edo nola ere memoria oso zaila da kudeatzen nik uste gehien badakigula, zaila dena ondo hartu eta ematen, eta gurean ere ezin bat bestela izan. Sarrerako hartatu duen poema da, eta binkoen ere aurrena da, nik uste bilbatzen duelakoan, bere muinean poema bakarrean hori egiterik da memoria. Memoria zer den ez dakit. Sikiera gorputzatala edo gaixotasuna balitz. Agian asmatuko nuke deskribatzen ezaugarria, sintomak, neurriak. Lo badekioke urtaro edo sasoi bati femugaren batean odioke. Baina memoria uste dut lekukoa, etxeia, lagunak eskatzen dituela. Elkarratzea, bat etortzea nola bai. Nago memoria dela nahi ez bihotzerrea zelesteko zerbait. Enuke beretzeko nahi memoriaren bertigora denatutako herririk. Ninoan herrian, gauzak berez komplikatzen dira, nahi gabe bezala. Ez dago enkontru errazi, festa harinik ez da. Hitz larria sobera eta ikurtzi gutxi. Lana sueldo banatzen da, baina ez irabazen. Ninoan herrian, erruz galdu da denbora. Eta urte galduen jarioak ez du atertu oraindik. Makurra izan den denbora bihurro beriteke denbora oparo,
eta utzitako denbora bat inoiz behar egin. Etortzeko den aldi berri hori iritsiko dela berma dezake inor, eta ziurtatu denok aurkituko gaituela. Galtzailerik gabeko herri bat gauza komplikatoa da, eta irabazlerik gabekoak are komplikatuagoak dirudi. Ni noan herrian bere denboraren xerta da jendea, eta denbora horrek beharko ditu atariak, kaleak, fabrikak. Eta denboratik kanpora ezin da inorra, denbora eta bere zuloak, denbora eta bere lehioak, denboratik kanpo ezin da inorra. Bilotzak orduan jarri eta kontaketari lotu. Eta konta ala konta behar bezari hasi berriz. Memoria zer den ez dakit, baina gauza komplikatoa dela seguru. Memoria zer den zuzen ez dakit. Memoria oroitzea baino gehiago da. Memoria ez da horri zuri bat, ez da mendi elurtua etorkin abandonatuen, oinarraspen esperoa. Uste dut memoria akordatzea dela, eta ados jartzea ere bai. Akordatuko gara gertatu direnekin. Akordatuko algara gertatzen ari direnekin. Akordatuko algara gertatzeko daudenekin. Eta akordatzez gero, eguneko zepatean. Eta akordatu zeinik. Memoria akordatzea da, ni herrigan noa, baina badiot beldurra hainbat izorduri, hainbat ispiluren islani, hainbat ispilu isili. Memoria akordatzea da, memoria iratzartzea da, baina ez dakigu, ez non, ez noiz, ez nola oraindik. Memoria akordatzea da, baina noizbait esnatu balgara, eta nora eskatu, eta norekin. Beldurra diot memoriaren epaiari, eta ezartzen digun kondena berriro inon ez den herri bat osatzea balitz, nola egingo du, zein bidetatik. Zaila egin dugu, eta bide honetatik aurre ikusten daukat laupabost poema nik uste identitateak bilbatzen duela edo zeharkatzen duela segurasko esan behar dudan poemetan, baina nabardu aldetik, segurutik zerbait ez dakit multzo batzu eta behintzat eman egon izkuzueke. Bigarrenak ekarri dudana, nik uste nor izateari buruz beste asko bezala, ari dela, baina hartzen dudan motiboa da adabakiz edo printzesutako zerbait gisa azaltze bat egiten du, eure burua edo personak osatzen garen, eta han eta hemen hartutakoarekin osatzen garela bati eta bestari musikakotik edo bati eta bestari kasikakotik eratzen dela nolabait gure nortasuna. Eta poema horren izena asko izan. Arrasten dudan airea urdoa garitzen da. Etxe usoena eta gabilaiena da. Behiala gure aitazenak, behiala gure amazenak iriketan iragazitako berbera da. Eta hartu eta bota egiten dut hartzeke. Minutuko 12 bat bide, orduko 720 aldiz. Eguneko urteko inbestean. Badakigu arnasa hartze utxez geure burua ari garen egintzen akatxo txikitan. Nik ere inori lapurtzen diot bere arnasatik. Sartu ateran abil inoren bizitzan. Nik hartutakoarekin besterik entzen diot bizitzeko dagoen denboraren guztizko zakutik. Hau ez da egun bat. Hau koipeorbana da antzerik gabeko denboraren mapan. Hau ez da areto soila, zoti nitua baizik izarrean gogo joan. Eta alditan gora etortzen da ezina. Batzuetan denontzat ez dago agindutako herririk. Batzuetan iratzarri egiten dira txakurrak, oinetakoak eskuan hartuta sartuarrak etxera. Ekina ezinez desegina. Edo zein horri barrenei data jartzea, ez da garekin izateko berme. Bakarrik egotea, zu zeu ere gabe geratze hori izango. 5 segundo, 5 minutu inargabe, eta arrotza zaizun arnasaren dende. Rogatu da dago, ezaren jabe ez dena ere, ez jabe deke. Mai gainean mugitzen diren animali izuak ditut eskuak, gorputzak esan nahi ez dira.
sumatzera jartzen naiz sarri, haren apetak, haren ajeak. Neurekin daramat toki guztietara nire gorputza, baina oin batek ihes egitik aurkien azpira. Arnazaren konpas ordinean osasuntsu dago. Neure sasoiaren seme izan behar ez ordea, batzuetan gizon zapitak edo naizela uste dut. Tesela galduekuko mosaiko eragabea naizela uste dut. Eta arnaztu dudan aire hau nola gaitzen da. Bide beretik lehentasuna finkatzen saiatzeak alderdi honak badituelakoan, eta nitasuna azpimarratzeak uste dut balio dezakela baita ere aldi berean beste edozein nitasuna gurea bezainbestekoa badela azpimarratzeko. Oinarrizko elkartasun bateako bide izan litekelakoan, poematxo hau ni gora eta ni bera egin naizena, baina eurak aberan ironia gustantxo bat dago badola frontikoaren aurrean. Nik diot orogenesia eta fotosintesia baino garrantzitsuagoa dela zurean ekonomia. Nik diot ez daukadala eskubiderik neuretzat edozein personari dagokiona baino eskatzeko. Nik diot inoren izena zaintzeko egin dezakedan guztia egiten ez badut, txango ustela izango dela mundualdia, olatu bat zerbait hobearen esperantza egatzen porroko diversalaren itxasoan. Nik diot usainak, zauriak, pentsamentuak, lekukoak direla importanteak, inorekin zer banatu izateko, zerbait kontatzeko ulu gertuekin izateko gauetik. Nik diot maitasunak duela muntabenena, eta mende erdi joan zaidala birundaka hori zerbait ikasterako. Nik diot sentimentu kontrajarrien desorden honetan, gertaeren norabide eta larderia orokorraren aitzinean, gogaideak egin edo asmatu eta amorez ematea dela funtsezkoena, ez amiltzea konsterazioen isiltasunaren azpian, Elioren mehatxu handi nahiak entzuten, minutu bat bezartzea. Nik diot, jainkorik ez izatearen bakarladea eraman gaitza bezain edera dela. Nik diot, zure Espainian ukitu batengatik nagoela hemen, ez dakitzen bat milioi jenteren artean. Nik diot ez garela kukuak geure izin askinik gertatzeko. Urrena irakurriko dizua dana, libura ezpenarekin hilabete egin dudan ezela, eta izango nuke, libura sartzen dikun poema bateo beste ere tartekatu nahi ditut, nik uste giro hortan eta kapital publikoaren zera holde hortan badatuzelakoan, eta ez dakit, neurri ematen ez zutelako segura asko ez nikun sartuko, baina jende aurreko aurkezpen hauetara datorra jendeari bat zerbait liburan ez dagoen eskaintzea dite, egin eizitak urtzen olako poema batzuk eta hau da horietako bat. Beste bizitza bat du izena, eta hori eraztera gaurkuntzean zertan sinisten dudan sotil xamanak, alga xamanak, segurez, beste bizitza. Nik ere sinisten dut beste bizitza batean. Bai, sinisten dut ilosteko bizitza, jende gehienak izan. Sinesten dut gu ilostean izango dela bizitza. Jendea sarreku eta maiteninduko dela sarri, sortuko direla gerra, eta kristal printzenkin ere ikiko dela bakea, kristal printzen gainean. Badakit gu hilda gero ere egingo direla festak, jarriko direla isunak, behartiko dela jendearen gorputza eta gogoa. Hor izango direla kaleak, inoiz biluzik, inoiz jendez jantzien. Nik ere sinesten dut ikosteko bizitzan eskain batek bezala. Eta horregatik guztiagatik, sinesten dut nik ere jarraitzen dugula horrein dikenen. Bai, nik ere sinesten dut gauzen eta personen amoreagatik, egungo eta inoizko duintasunagatik, gizon emakume asko segitzen duela borrokan, gizon emakume asko segitzen duela bidea egiten. Zutik.
bigarren multzo batera edo jauzi nahi nuke, eta memoria ipatu dugu hasiera beretik, eta memoriarekin lotuta nire jardunean bintzat sarrixana ez da horretik ditzen eriotza ez bada indako presentzia behin. Eta orain grantze horri egin beharrean daude. Alegia, eriotza eta indako eskenitako poema sorta eskenitiko izueke. Naiz tasu ezberdiniko izan eta baita ere tasun diferenteak izan. Azteko maitasun intimoalikarte bat egiten dio poema bat irakurri nahiko nizueke. Zer gara ez maite ditugunak gabe eta maite ditugun asko zorionez gure artean dira baitik, baina beste hainbat eta hainbat hiltziren eta haietako batetan jarri nahi dut gogoa orain. Dukeko larraina azkoitian hileta kanta. Mertxean direzak. Igopal gara berriro gure arbola agarretan. Igopal gara gauza guztien neurria alamoa zen gaira. Gertaera larriak eta mendeak pasa dira. Lurrera begira jarri ginenari esku aurren irakurriz ikasi dugu urrunera eraman dituzten bideetari. Eta bideotan galdutakoak orde egin dugu. Igopal gara berriro gauzona hasien etorri gabe elkarri batzeko moduko osto artera. Igopal gara. Geure gorputzak sortu zelula matxinatuak ondartzen dira hain luze ondutako maitasunean zauriak handizkairepiz. Zelula asaldatu dukoek nolako errepublika utxia osan dezaketen matxinik. Igopal gara berriro, antarte batez libre izango gara jendearen sagin gorritik. Igopal gara. Boldaketa eroa. Lehen ere bilduak gara erruz usta gozorik. Larrain bat egingo dugu bizitakoaren erratxekin. Abaro bildu eta babesa bakarrik eragintzen. Falta ez dakio inori elkartasuna. Igopal gara berriro gure arbola garrera, sobrera goratu gabe itxaropena, elkarren ondoan izateko poza joarte doik. Igopal gara berriro gure arbola ederrera. Igopal gara berriro nahi dugunean jeisteko, ahal dugunean jeisteko. Igopal gara gurrera naiz. Igopal gara berriro, igopal gara. Larraina ingo dugu bizitakoaren erratxean. Hildakoen itzala dakartu poeman ere, baina presentzia egin ezin horretan eta hilak etxekotzeko alegin horretan poema honen azken aldera uste dut, bazpaira bisatzen dizuet, umore ondarren bat ere isuritzea dela. Ez da, senara hona horrez esan beharra, bihantzen dut. Biziak eta hilak. Egunerokoan hildako ez asko arduratu ezarren, ordinarki. Gogoan baino ezin dituzu atxiki erabili atera, ezin diezu konturik zorroz eskatu eskerrak zuzenean eman. Eta memorian gorde edo ez, jaki erraza dira iresten gehiengo maseiarentzat. Egingo nuke ebakitako zuaitzek, hautsitako promesek, desagertuek eragiten diotela nagi munduari bira. Orain jaien edertasun irritxak beste nonbait dira. Gozamenaren zentzuak ez du zertan bat etorri zintzo edo marko jokatzearekin. Egitate ezestatzen zaiala inoren berigotza. Eta hilak mulkotan aletzen astea, edo nahi gabe bezala ortuen orbanen eremuan sartzea askida, haien bake izoztuak asapalitzan bizia. Hala, nahi berez hildako guztien ondoan baite dugu elkar. Ez dago oso bat ematerik, ez arnasartzerik, hila, haien kontzientzia jarauntziak, zotin edo eztur batean leia egin gara. Eta biziak bezala, hilak ere ez dira berdintzen zela isiletan. Beti datozkit gogora maite ditudan, bakoitza bere eraldi eta keinu ez,
eta luze sakon gorroto nituenak ere bai. Badira ala ere, bizi zirela aski maite izanez, eta bidezkoa ez denaren beste bi oinordetzen utziko nizkieken. Hildako guztien ondoan bete zeitu. Eta urteak eta hinak metatzen goazenean, ez dakit nola gabitzen garen beste jende ohe bakarrean. Hildako egin jarraituko dugu, baina beste ez dakit zera baratza tematiko batera edo pasatuz diola, ez nahi dut pixka bat gai politikoak beste bigantima izanik ere positiba baino berariaz politikaz diarruten gaiak eta gure gatazkak egizi ikusi daukatenak tarteko diola hor ere nahita ez hildakoak behindak egizi izkigu eta aurrenak nahi dudana ikustu ere da murmuria bat poema bi atalez oso dago poema hau izan ere bi garaikan osatu nuen Jonan Zali eskinia dago eta horrena desagertua zegoen garean iratzen nuen bigarren aldiz bere gorpua gertu eta oso gutxira nituen. Antzeman dut zuen murmurio lako Jonan Zali. Ez dakit non nagoen eta ez dakit bana izan. Desagertu egin naiz. Hilda egon naiteke edo historiaren amaraunean da agian. Desagertu egin naiz. Eta beste dozein bezala, baina behar bada urtentzi handia duz, neure buruaren bilaketa lanetan murrituta. Arraro egiten zain edietxetan, kasernetan, morbeko zerretan neure izena irakurri nahi da. Banago eta banez, baina justizkoa ez banez ezak. Behin-behinean banez, eta ez. Bapatean enago, eta horrena bana. Prentsa erakinetara deskerratua, geltokian segurtasun kamerei izabatutako irudietan xerkak, lurteko ozeano nabarren ikaran, inoizka jendearen begira iko nahi duen malkona egian ez. Badakit desagertu egin aukera esatea borondate brutala markatu egia dena demokrazia. Baina gogoak azken aurreko alegina eskatzen dit, noizbait izan izela aldarrikatzeko. Inoren asmakeria buruberoa naizela esateko apala. Besteren ahotik kasi garote dut da, alako batean izan entzela ondoan. Enago eta banago. Banaiz eta enaiz. Desagertu egin naizela uste dut, baina seguru ere enago. Luzaz desagertu bat izan naiz. Duela aste gutxi arte enekien hornekoen, enekien banintzen, baina amaitu dira biloramenduak. Ez dakit Tuluzera iristeko hildanekoen edo neu asmatutako pertsonaia baten bizitza ari naizen azkaitzen. Zer egiten da ilarperetzan nahi ez dituen antxorrekin? Non utzi, nori eman, nora bat. Gortutegian nago, eguzkiak egunero betetzen ditu ozkaioetako ateak, baina ez desagertuen eridoa agurtzeko beste. Korkutz ustelgabe oparitu didate, eta ez dakit zer egin, non utzi, nori eman. Inor beharako bilotzi zoztua. Lorontzi baten gainean abandonatutako meteorito mailatua izan naiz. Zer egiten da alfombra azpian betiko gara ezin den altxor batekin? Non eman behar dut nire humanitatearen darri, zer daukat erakusteko. Frogatu beharra ote du noizbait desagertua izan dako hildakoa naizela bai. Meteorito lotxaketan naiz. Eta askuna gertatzen zait desizozten jarritako altxorra izatea, jakia horresokaldatu batek izala begiratzea dituari. Aurtiko egin dute azkenean, eta atzeko zaurrera kontatutako bizitza baten jabe egin naiz. Jatetxe bateko ataria, bi bidaia txartel, dirua, arropak, gertoki bat. Orain bat. Hiltzen edukin haute. Eriotzan bera egiten, 11 egunez aurrena, eta 11 hilabetez gero.
Ezkutuko altxora izan naiz, izu hori izategia. Inork nahi ez duen altxorropean naiz. Enekien non nengoen, enekien balintzen. Luzaz, desagertu bat izan naiz, baina amaitu dira juramentuak. Orain, hiltzen edukin haute da esan ezake. Hiltzen edukin haute, hil naiz. Tira, eta hemen da gatazka bere gorrian, are bat poema nengo izkizueke, giro horretan ondutakoak irakorri. Aurrena gerra txikia du izena, eta gerra txiki batean egon garelakoan nago Zaroan, baina gerra txiki horre sortu dituen zauri asko eta sortzen ari den min asko ez dira txikia. Testua aspaldikoa da, eta aspaldiko itxura ere izan ezake, baina honak hartzea dukia iruditu zei, erakusten duelako nolabait kontigatu zen, eta oraindik ere nungo den gerra txikia. Hogeita bat mendeko biztanle ondo bizia naiz, gaur laino ezein biktimismotan jausteko arrazoirik izan ez dela. Eta onbidaki munduaren azalean bikor oskora izatera baino ez garela helduko inoiz. Hala ere, apur bat harriko egiten nau ikusteak, nola erretiratu diren nazioarteko begiraleak oro. Aditu eta bakegileek nola utzi gaituzten geure indar txikiko gerra honetan egosten. Jendea handizka daramate preso, legez ezarritako iritzi, isolatze edo amodioak naturaren ekaitzaten hartuz, eta berriro hor dira egiteko. Eragozpenik ez daukat aurrera egiteko egun neuan. Gogora datorkit nire zorionaren errutinak sortzen dituen zeharkalteak, azterketak, eserien. Baina enago maite dudan aukatzeko torturapean ezpada edo apitu egin delako maitasuna. Eta berriro hor dira egiteko. Uste dut hori guztia etor daitekeela hogeita bat mendeko biztanle ondo bizian izelako. Gaizkileen adiskide joan azaketela eta kaltelarrien eragiletzak hartuko nauenik ere ez dagoetako. Hainbeste dira horrekaria. Hala, espetxera daramate jendea eta berriro hor dira egiteko. Keinu eroekin espantuka gerra honen luxuzko ez batetik eskatzen ditut nazioarteko begiraleak, kazetariak, kamera. Behin eta berriz ez dezagun geure burua kondenatu, geure burua zerbitzera munduan euskargarri. Baina batzuetan anonimotasun zoragarrian murgildutako herri libre baten ametsak iratzertzen da oraindik. Handizka zapagutako intentsitate txikiko nire herrian. Eta betiko hor dira. Giro honetan multzotxo osatzeko bigarren poema irakurriko dut. Urre du izena, eta hemen dio gertu gauze edo gertaren gertu egoteak ematen du berretan egoteak ematen ez duen, eskaintzen ez duen begirasun bat. Baina nire ustez horrek ez du zer ikusirik ekidistantziarekin eta ez da hirugarren bideekin gaurinen iritzia. Urre du izenako hori. Beti gertatu izan naiz jazoera larrien lekutik urre. Enuen esentuda pistolarik eskura ditu, enuen egundo jomugarik zelatatu, baina ememilen erdikoro. Banakien olotariko biktimen faktoriak ginela, albo kaltetuak eta zuzenekoak. Beti gertatu izan naiz jazoera larrien lekutik urre. Enitzen inoren eriotzarekin ospio inoiz, baina behin edo behin mendeku nahiak zehazkatu izan hau dozu. Zuritu izan ditut erdizka, taktika, okerrak, estrategia makurren itzalean, laster dena konpontuko zelakoari ezinbestikotzat duan borroka eta minaren hierarkia baten sakabei
morean. Enuen inoiz torturari mozitu eta bisitetatik soilik ezagutu dituen espetxea. Poliziak ere ninduen esetxi nerabe nintzen goiz argitsu batean. Beti gertatu izan naiz jazoera larrian gertutik urren. Auzo herrietan agitu dira 40 urtez gure historia urratu dutenak, edo geure etxiondoan. Baina, asteka edo hilabeteka kontatuta ere, egun asko egiten dute 40 urteatekoak. Eta ibili-bilian, ohitu egiten zara, gaizki. Beti hitz egin izan dut gertuko ez, naiz askotan neu nahi bezain garbi mintzatzeko entenimentu eta adore aski izanez. Orain badakit, niretzat egin izan dira inbeste hiletan. Niri eskainak ziren galdeketa suntxigarri kontrol eta inketa guztiak niri begira antolatu ziren. Eta nigan jarretako ikuritapenei zaputz egin diedan horrek izan ez beti. Indar handiko drama eta komedia txiki askotatik gertu bai, baina bertan ere ez, neure historiaren zero gunean, edo handik urte. Espero dut, de profundis honetatik, ekin bat, gaintzera egingo dala, ez espero ala dauztiz txistuta kanbolik untirik. Burrena, zera, liburutik kanpo utzi denuen poema txiki bat, nik uste modu harin eta berra frigo xamarrean ere, libertatez nintzen izela, errazkerian egon bat ere, izango segura asko baino, neuretzat nola, hendik ere, xarma hori hartzen bat zela dituen, irakureko izuet, dukotzena, libertatea. Zoraio egiten banau, ikustea eragozten badit, beti norbait aztu beharra badakar, zertarako izan dira. Ukimena kamusten bazait, erabakitzea ezkabaitzen banau, borrokan urtu zirenen ohorea hartzeko bada, zertarako izan dira. Hitzak heldu behar badit, ergelen paradisoaren promesaz badator, urrezko kaiola bihur balekin, zertarako izan dira. Elkarri eguna kosteko bada, urratz bakoitzaren lore baitatik urruntzen banau, beti gogotik norbait ezabatzen badit, zertarako izan dira. Zanpatu den justizia baino etzeik inporta, ez dita xola. Ororentzako adenez, denontzako adelako, beheko den libertatea baizik ez dut. Empatia ariketa bat izan liteken hori. Eta azken baten, zera, uikuitatearen ezinaren aurrean, ez dakit, jolas baden, edo elkartasan gehiago bat izan liteke. Guez dauden lekuetan, Xabier Bastarikari, lagun bat izan. Guez dauden lekuetan jendea dago. Eta beste leku batzuetan aurrera egiteko kemena dago. Mende gerretako ordenaren itzala eta jendetasuna zakarretara bogatzeko gogoa. Arrotu egiten dira gerinak guez dauden lekuetan. Eta horregatik egongo dira behar bada guez dauden lekua inon esizituko ez badira bezala. Inoizko urkatuen zamapean amaitzen diren zuaitzak eta mirari da imantzen duten azken besarkara. Guez gauden lekuetan metatzen dira munduko arropa maiztua, amaika zauriren ametsak, mendekuak eta ezinaren urrezkoak balioa. Guez gauden lekuetan guez gaude, baina maiz bagauden etxura egiten dugu. Eta urrundu egiten gara garitzan lekutik, inon ez egotea posible gariz dezan. Bi punteroen arteko distantzia luzeena ez gora da. Eta idiotak bezala begiratzen dugu inon islatzen ez duten ispiluetan. Gu ez gauden lekuetan gu ez gaude. Eta inon ez bagaude bezala bizi izaten gara batzuetan
ikusezin izateko alegin zoroan. Gu ez gauden lekuetan amaitu egiten da lurra, jendea umik armintzen da hortzira. Norbaiten gogoan gure etxeko sukaldea ageri da, eta han beti bakarturik gaur ikusten zaitut. 5, 10, 20 urte behar. Ez dakit zergatik dauden gu ez gauden lekuak, ez dakit zergatik ezin dugun egon leku guztietan. Eta galderen osto artean erizatzen naiz hemen jarraitzea. Hainbeste dira defendi ezin zaizkigun lekuak. Eta hala ere, gu ez gauden lekuetan jendea dago zein bere izateko eragin nolabait eusten. Bilekuen arteko distantzia handiena ez horra da. Eta gu ez gauden lekuetan jendea bizia. Beste gai batean esako da. Derrigorrik ez izateak ematen du gautatzeko aukera eta orain hizkuntzaz ari naiz. Nahi dugun hizkuntzan bizi izateko aukera izateko ordea lan asko dago egin beharra eguneroko hainbat autu txikitan eta poema honen izena horixe da, autua. Alkerte baladu jendeak munduan bere hitzagabe. Zelan adirazi beharko ginen duena, zelan osmogabetuko dutegiak, eta zelan azaldu beste fase batera egin nahi dukeela jauzi joko arriskuz bete honetan. Eta inor badio geu izateko geuri hitzez beste egitea dela bidea, esango diot neu nahi dudala hautatu neurega bidea. Enaizera inoiz izango maitez dudan hortzi baten txorin ataria, eta behartuta ez da, enaizera biluztuko neure gogoaren kontra inoren aurrean. Euskaraz bizina izaten dut batzuetan eguneko handizionak batean. Badaki dien izena ez hizkuntza bat, ez bandera bat, ezagri bat. Ni bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean ezer gutxi naizen euskalduna da ni. Ez guardasol bat baina, ez errezeta bat besteko, ez abesti baten erdia. Eguneko ondizionar batean, euskaraz bizi naizen euskalduna naiz. Eta batzuetan zeharro agertzen da euskaraz bizi nahi izateko aukera izatea. Ez dut euskararik behar bizitzeko. Bizitzeko airea dago, arnasa hartu hainbat bider minutuko. Bihotzak gorputzeko zokorik urrunenera, odol neurri bat munpadi izadan behar du. Eta gero, beste hainbat osagarri, lagunartea, elkartasuna, sexua, azpibiskala. Baina, euskara ez dut den mendreni bere behar bizia izateko. Gozea eta egarria esitzea da, eskaltea giro ez denean, emaseko otzari eta beroari gaur egitea. Gero, bestelako alderdiak ere badira, nola diren jendetasun neurri doia, eta gauza ederren etxeropena. Baina euskara ez dut behar bizitzeko. Mintzo naizen euskara, idazten dudan euskara, ametsak eragin eta inoiz loa garazten didan hori, autu libre bat da niretzat bizitzea ez bezala. Bizi ahal izateko maitasuna, gorrokoa eta lana agian beharko ditut noizke, baina euskararik ez dut inoiz beharko bizitzeko. Eta hain justu, eguneko hainbesteko batean bizi nahi dut euskaraz, derrigorrik ez dudalako. Bizi nahiteke beste hizkuntza batean, eta hala bizi nahi eguneko esanguratsuan. Baina nik euskaraz bizi nahi dut porcentaje handiagoan nahi badut, edo porcentaje txikiagoan gogoak ematen badut. Ez hobea izango naizelako horrela. Ez inoren ongaitzak osatuko direlako horrekin. Baizik eta nazio puska txiki bat naizelako, eta ni naizen nazio zatitxoa izateko eguneko hainbesteko batean euskaraz bizi nahi dudala liberatu dudalako. Horren derrigorrik ez dudalako naiz euskalduna. Bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean ezer gutxi naizen pertsona da ni. Eta hitzek beti naramate beste nogeitena.
Hizkuntzan ez dago ordea gure genealogia bakarra, hala ere. Jendarte batean sortzen gara, bizi eta hil, eta klase bateko kidere bakarrerakoa nago. Gezur sail eta historia kosikatu askoren gainean ere dago gure argitasuna, gure bezalaren zuritasuna, edo bestelako kolore bat, gure pentsamentoen zuritasuna, eta zuzentasuna gure sinesmendua. Eta sarritan gertatzen dena da, azalean ikin bat aztarka egin eta barrura jo, eta sakonean zer da, eta utza beste izaten. Askotan gertatzen zaigu itzan patu, hemen esaten egin den batzu, itzan patu azpian da, askotan ezer beste ez topatzea. Eta poema honetan, uste dut horretaz ere badia du, gure lehenioaren da egin manen, masterclass du izena, poema honetan. Gure lehenioa edo horren kaspa ere esaten da ez. Masterclass. Zertan oinarritu euskan ordu honen emankorra eta kruela egiaztatzeko. Zeri heldu minutuen isurik era ezinean eragilea da, eta ez badaki izaten kupida, eta ez badaki begiratzen atzera. Sentimentuen hauzimen dituen naiz, baina utxikoa nago esan egin. Nahi dut hitz egin asko galdu dutenez, eta igarre galdu eta galdu ari direnez, eta nahi dut epaibidetan jarri erabakiak zirela jabetu gabe hartutako erabakiak. Ardoaren erdokari so egindako autueiek, badaukat zeri gotzi zorion gumeak bizan. Gertutik ezagutzen dut, odolean txertatu zaidan lehen mailako bidazti txartela, zuria esaten dioten azalaren kolore definigaitzunen gaientasuna. Eta letxua bere izaria zarro litekeen bezala, ergelki arrotzen dau, neu beste inor ezin izan. Gauzak gauzaz baletoz bezala lokartzen naiz gauero. Haizearen konpasean igitzen dira godei gorria, eta euretik ni. Manauaren askatzea ahaztu dut. Ahantzi zait ezberreritza eta laueita magosteko da. Nestor Zerpa eta Japoniako pasadak nima. Gizon egiten nagoen ia dena ahantzi dut. Ez ditut ezagutzen duela 10 urtetik gora Marokotik etorritako nire osoak. Mungetako polizia bihotza argitzen zait sarri. Ez dut ezer konpartitzen. Maite genuen lagun hilaren txakurra paseatzeko txamplak egiten nolak ditzen. Nola mintzen garen sarri ispilu aurrera, idolatrek bezala, girri bat nola lakingun espero. Badaukat zeri egotzi zorion nire bakitza. Nor ez da saiatu gauzen barroa ulertzen. Utsi banago, esan egin behar dut. Maitatzeko ezinean manaiz, esan egin dut. Gabiltzan kaleetan inporta duena galduta, maiz jartzen naiz altzari izatea. Altzari humano neure antzekoen gudean. Beste inoren bizitzako pasarte utxaletan toki bat hartu. Beste inoren bizitzako egun handien bezperan ziztu bizian igaro itzabei gogor batuta. Duela 2 milioi urteko hominido betortuaren, hominido bortitzaren, hominido irauzalearen zainekoa naiz. Eta 4 milioi urte barruko akabuari begira jarri nago. Denbora amaitzen ari zen, baina ez nire lehenukoi, ez nire herrikoi, ez gizainen behari. Anabasaro zuzentzeko, belaunaldiriko tartea bada oraindik. Txalo txikia egiten dut espanturik gabe. Kupidaz begiratzen die nire eskua aurrei. Bide lanprotxuak ikusten ari naiz eta haizeak komunikatzen duten izena datoz sokan, bata bestearen atzetik trumilka, zerez eginak duen esan. Azkenera turbitzen.
etorriko duenarekin bai. Eta da, biharko jendarte edo biharko balizko egun batean zeri erreparatu edo eta zein galderak jaten dizkidan barruak dauzkagiekaz pentsatzen hasten izan. Ustez denez, galdera zuzita dago liburu hau eta erantzuna gutxi. Eta bihar. Zer egin behar dugu ohorearen lurrate galduarekin? Noiz gorpuztuko dugu agian inoiz inon ezagutuko ez den erresuma Espainia hori? Non bonituko da? Noren begietan? Zein bizkarren gainean? Zer egin behar dugu xuxen zer den esaten asmatzen ez dugun jendearen duintasunarekin, bizi izan dakalgarako begirunearekin? Zelako doinua jarriko diogu mundu honen hartaz garranpatuari? Nola babestuko dugu jendearen sumina? Nola gorteko dugu itxaropena izandu gara? Erne daitezen behartzen garenean, nondik urratiko batzaizkio elkarren bakarradeari ordu egokian. Barnet muinak sobera horratu gabe, gogo bihotzak zapuztu gabe, neurri doien. Zer egin behar dugu inorez azteko? Zer egin behar dugu inorez azteko? Zer egin behar dugu bizitzaren edertasunarekin? Eta zer egingo dugu gaitasunarekin, garaipenaren biharrenean? Aipatu dut masterclass poema hortan, denboraz ez du xamar erabiltzen, egokitu zaigun mundu hortan zuzendu litezkena zuzentzen saiatzeko, eta horretaz diartu behin ere, horrengo poematxo honek 4 milioi urte barro du izena, eta esan nahi du, denboraz ez du xamar erabiltzen. 4 milioi urte barrurako iragarri dute munduaren azkena zientzilari lagun. Ordura arte errezten guztia bizkaria egingo da. Hala galduko mendira inbeste bizatitako lorpena. Adiskidetasuna, amodioa, elkar hartzea, gupida. Lehenagotik zerbait bai bagenetik bezala gara galduko ordean abiatuak akabera horri iesi. Presaka doaz lorrak gurasoen besoartera, velozitateak limortzen gaitu jendea, beste planeta edo aro baterako txartera eskaintzen digula, autua, gaua, ardua. Lagunurikoaren begien arazo, azken minutu hartako argazkiak ikusten nagoelakoa datorkit, inon ez diren lagunetan. Ezin dugu 4 milioi urte itxaron bizirik garenon pozak altzea eragozteko. 4 milioi urte barru iragarri duten duaren azkena. Atzo jakin nuen garria eta kezkak hartu nahu. Semeari telefonoa jo, arropa lehorra jaso eta part lankide bat kaleratuko zutela gaztigoa eman ondoren sobera aserretu ez izanak behar joan ziren. Ezin dugu 4 milioi urte itxaron, presan diato, atzo jakin nuen garria eta atzera kontaketari dagoeneko diogu egun bat. Munduko gupida, amodioa, elkarratzea, bizkidetasuna. Hainbeste dira egitekoak eta 4 milioi urteko epea hain labur bizirik garenon pozau gaur bizitzeko. 4 milioi urte hain da denbora gutxi merkatuaren legeei aurpegi eman kapitala eraitsi eta bizi izan garenon pozak altzea eragozteko. Eta iritsi gara azkenera. Eta beste tonu bat ez, nola baita bizi garen alde honetatik kantu bat egin Morio Beitxaropenari eta ardura konpartituari eta horretxikatik ez dakit aurrera begira iragan astu gabe iritsiko da eguna du izena ekonomik eta azkenerako utzi hori dut.
iritsiko da. Iritsi da gure gaurko eguna, iritsi da gure gaurko aldia. Suerteko eta zorioneko gara, eta orain gainomugan ikusi daten bide zabal hori pagatu duten guztiekin sortu gara. Zubiak, kaleak, etxeak hor daude, sukaldeak, arropak, kantuak hor badira, hango eta mengo jende asko gure aurretik horretan jartzen duelako da. Horregatik daukagu eskura hainbeste pare eta hainbeste ardura. Hau da gure gaurko aldia, hau da gure gaurko eguna. Eta lehen beste hainbatetan gertatu bezala berriz ekibokatzen bagara, jendartearen seinaleak, kafe hondarrak edo txorien egaldiak gaizki irakurtzen baditugu, agian azken aukera izango da, baina ez diogu beldurrik beste behin erratu eta porrot egiten. Ezin baitugu asmatzeko aukerarik txikiena joaten utzi. Gaurko gure azken ekina gertatuko balitz ere, ezin baitugu irabazteko aukerarik datu. Iritsi da gure gaurko eguna, gure aldira. Onaino ekarri gaituzten erabaki zuzen eta eskuzabalak ditugu begira. Egin ditugun apur eta injustizia. Hainbeste bazterketa bidegabe izan dira. Hainbeste hildakoak eta harin minutxia. Larri konpatutako denbora batean bizikara batetik. Larri zauritutako denbora batean. Baina badakigu honek behar duena garai berri baten atalasea eta astapena. Behar bada izango zen orain gauden honetara lehenago ailegatzeko era, baina ez dugu jakin duena. Berandu ibili ginen, eta ez genuen asmatu orduan. Eta errakuntza eta aukera galdu horien guztien zama bihotzean dakargula gatoz, iraganak eta geroak inaurtetzen lagari duten orain honekin. Orain hau baino ez daukagu. Eta azkena gertaba egiten ere, ez diogu beldurrik beste porrot bati. Izan ere gain dugu premia handia irabazteko, norbaitek noizbait zerbait irabaztezan hemen. Eta hain gertu da usagu eskueran aro hobeago baten aukera. Elkar bana daiteken aro baten aukera, inor sekula zapalduko ez duena. Egin diezaiogun gure gogoeta zintzoenaren promesa. Egin diezaiogun gure alegin kezkatuenaren promesa aldi hau pagatu duten guztien ogorean. Aldiro bizi izan dugun egokiera, izan da geneukan honena, geneukan baka. Baina orain honek, aurrekoen aldean geroaz beteagoa. Orain arteko baino orainago dirudi gure oraineko orainak gaur. Eta ez dugu ekin gabe igarotzen utziko, hainbestekoa du herri honek irabazteko premia. Hain karu pagatu du mendeetan, hain karu pagatzen da bizigaren munduetan. Iritsi da oraina, hau da gure handia, hauxe da gaur daukagun orain bakarra. Egin dezagun gure gogoeta zintzoenaren promesa. Egin dezagun gure alegin kezkatuenaren promesa. Ez daukagu ondarreko zbantzeko betorri. Ez daukagu irabazteko betorri. Hemen, norbaitek noizbait zerbait irabaztezan premia gorria bizi. Gaur da gaur guztietan gaurkoena. Orain da, orain guztietan oraina. Iritsi da gure gaurko eguna. Iritsi da gure gaurko handia. Eta hala ere, adiskideok, hala ere, iritsiko da. Mila esker eta ez dakit oraindik beran bat egiteko moreiko behatzen bazaizuen, guztua saiatuko naiz gantzuten edo beste zerbait kontuik edo ez galdetu edo zero zen. Kontxe ez etxan da. Hauxe izan da, beste da, hori, kapital publikoaren azken egon izango den honen, irakurraldi dago xaman, ordu etxi, evoluzioz zizkoela da. Mila eskerra, ez da izbaba, horrengo batean.
zelako, eta hori Iñakik esan duen ezana, larun batean bukatuko dugu, poeta maiatzean, horrein geratzen zaigu bihar eguna, lau ekitaldi edo bost dakit lokura da. Ostiralean ere bai, elkartuko gara eskibidetzara hemen daukago parte hartuko duen poeta bat, eta, bueno, eta duzue, horrego gara demaztean bai euskiraz, gorbutu bat ere daukago, poeta, poeta ez dara, gauza polita dago. Niretzat oso mukigarria ez da horrelakorik, eta larun batean, kainosetan dago errezketara, eta doni horrietan. Mobiletik pasatu dut, kaskarrik poesia Ikaskeneko barra, oian euskaren etxearen inguruan, nahi baduzu gure buletina jaso, dezakezu hemen e-maila, ez baduzu dagoeneko jasotzen, jaso aukera nahi baduzu, eta maiatza amaitzeko geratzen zaizkigu pare bat ekitaldi, biak kontzertu potente bat daukagu hemen, de Kapritxo taldea etorriko da, dira bi emakume kubatak, euskaraz egiten dutenak, bat hemen bezira, bestea kuban, aizpak dira, eta euren azkenengo diska ditzen da Andras Kubak. Eta enkarratu dizkiete poemak, hiru euskal emakume poeteri enkarratu dizkiete kanten letrak, eta emakume behiekin dako poemekin osatu dute diska. Eta gira aurkeztuko dute hemen, ordu 7 erdietan. Etzi Maialen Lujambio izango da, hori klausturan izango da, bako elkarrizketaldi ireki bat, alearekin baten antolatzen ditugun solas alean elkarrizketa irekiak, eta azteartean, maiatzari amaiera emango diogu, egiten ari gara ziklo bat, Euskara Jendea izeneko zikloa, dokumental batzuekin, agen ezagutzen dituzko dokumentalak, bosgarren atal emango dugu azteartean, eta Iñaki Camino izango dugu gurekin, batez ere, meretzerak mende bukaera, mendearen hasiera kontatzeko berpizkunde garaia, eta garaia egiteko kontu guztiak erren artekoak, karlista da dengo gerrat mundiala, garai hori, bai horretan dago bosgarren kapitulu hori zentratuta. Onbidatuta zaudete, gure ekitaldietara, poetak maiatzaren ekitaldietara, eta nahi badituzu eskupa berakertu, alkazuak dut. Ez dela aurkitu zerria. Zerrik asko tozaratik. Eskerrik asko